Lehenengo mahai inguruari emango diogu hasiera. Andonik esan bezala, kasu honetan da arrakastaren zentzua ulertu nahia edo olako zerbait. Ofizialki jarri diogun izena da zer baldintzak indartzen dute taupada atzerakoia. Ikastaroan bertan ibilbide bezala diseinatu dugu, lehenengo nahiko genuke ulertu zertzuk dauden, fondoan edo zergaitik heldu garen onaino, bigarrenean gehiago zentzu komunaren lehiari buruz harrituko gara, eta gero atxalderako ere ibilbidean zentratzeko eta ez bakarrik diagnostikoan geratzeko Andonik esan bezala, planteatzen dugu bertaratutako guztien artean ariketa bat egitea, hain zuzen ere ideien lehia eta balioen lehia gure egitekoa ere badelako disputa eremu bat, eta hor ikusteko zer egin dezakegun edo nondik. Hori ulertzeko pixka bat, ibilbide bat da azkenean, eta lehen mailari jarri diogun helburua gure aldetik. Horretarako, ulertu nahi izateko, taupada atzerakoia, gaur egun zergaiti dagoen bezala edo zergaiti duen arrakasta hau, nahi izan dugu, ikuspegi ezberdina bateratu eta ulertu modu sakonean edo disiplina arteko ikuspegi batetik bederen, eta horregaitik gonbidatu ditugu mahai ingurura jente eszelente hau. Aurkeztuko dizkizuet, eta horretarako irakurriko dut ere pixka bat bakoitzaren nondi datorren, baina jungo gara ikusten, Erdian Ainhoa Oza eta Mendikute daukagu, ekonomian doktorea da, eta gaur egun EHUn irakasleari da, eta beste saltxa askotan ere bai, tartean tendentzia ekonomikoen inguruko azterketak eta alako gauzak egiten. Nikole Ziarrustamun zonda nere ezkerrekoa, bera ernaiko kidea da, gazte mugimenduko kidea eta mugimendu feministako kidea ere bai, beraz trajektoria militantetik eta praktika politikotik seguro asko izango duela esateko, eta antropologia ikasle ere bada, beraz horrek emango digu ikuspegi oso on bat, eta bestaldean dagoena Inigo Martinez Peña da, filosofian lizentziatua da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta batxilergoko filosofia eta psikologia irakaslea da gaur egun. Horretaz gainera, bera ere saltxa batzuetan badabil, eta Agora elkartean ari da, eta dakizuen bezala, Agora filosofia elkartea bada filosofia eta pentsamendu kritikoa gizarteratzeko lanean dabilen elkarte bat, eta baditu liburu batzuk argitaratuta bere bizitzan zehar ere, filosofiaren defentsa, liburuaren koordinatzaile izan zen, eta gero idazle lanetan mandamendu hipermodernoa, pantailaren garaipena, eta ezinezkoaren alde bezalako liburuetan. Hau esan da, erronka bat izan da, azkenean disiplina oso ezberdinetatik datorren jendea dago, eta prestatu duguna izan da lehenengo galdera batzuk, marko hori edo irekitzeko behintzat, zer gertatzen ari den eta zergaiti gertatzen ari den, hori izango da lehenengo blokean lagunduko duguna, eta gero aterrizatzen joango gara pixka bat Euskal Herrian, zer ematen ari den, zergaiti gauden Euskal Herrian beste modu batez baldin bagaude edo ez, eta alako gaien inguruan arituko gara. Beraz, igual hasteko eta hasteko bezala ikuspegi filosofikoari emango diogu abia puntua, ulertzeko gu geuk izendatu dugun modu batez, badakigu izendatzeak ere izana ekartzen duela bere horrekin, eta taupada, atzerakoia, hitzak erabili ditugu, kasu honetan Inigori eskatu diogu horren inguruan pixka bat bururatzen zaiona ekartzeko, eta zurea. Bale, oso ondo, egunon, eta eskerrik asko Iratzar Fundazioari eta Idoiari gonbidapenagatik. Egia esan gozagarria da elkarrekin pentsatzeko aukera izatea eta espazio hauetan parte hartu ahal izatea. Eta, esan bezala, ni filosofiatik nator, eta esango nuke kontzeptuei hitzei buelta pare bat emateko joera daukagula oroar filosofian, ez? Buelta batzuk eman, alba da gehiegi zorabiatu gabe, baina hitzen pisua baloratu eta hitzen esanahia eta ondorio posibleak hausnartzeko joera, ez? Horregatik, jardunaldiko hitzak
aukeratu ditut abia puntu gisa, zerpentza ematen dutelako, taupada eta atzerakoia, ez? Jada, Andonik ere zehozera ipatu du horren inguruan, baina, bueno, nola ulertu, ez? Eta bigarren hitzetik hasiko naiz, atzerakoia, atzerakagoaz, edo indar atzerakoiek gidatzen dute momentu honetan historia, hori galdera, baina metafora, historia ziklikoa dela entzun ohi da, ez? Pendularra, historiaren eta denboraren ikuspegi lineala auzitan dago aspaldi, ez? Adibidez, azken aldian, Erdi Arora itzultzen ari garela iradokitzen duten ahotsak entzuten dira. Aritza Zurmendik, esate baterako, Netflixeko Erdi Aro berria izendatzen du gurea, ez? Kapitalismo digital honetan, airearen jaun superaberatzek gobernatzen dute. Eta atzera joate negatiboen metafora edo paralismo hauek, pentsatzeko iradokitzaileak izan daitezke noski. Hala ere, kontrako ahotsak egon badaude. Atzera joatea positiboki interpretatzen da, ez? Umberto Ekok, adibidez, ustezko aro ilunaren ekarpen literario eta matematikoak maigainan jartzen ditu. Erdi Aroa esen izan kontatu ziguten bezain iluna, ez? Edo Aitor Zuberogoitiak ere Erdi Aro aurreratuaren alde egiten du zero transhumanismo atejoka Erdi Aro berria bere azken saiakera interesgarrian. Bueno, kontua kontu. Oroar, aurrerapenaren ideia aspaldi jarri zela zalantzan, eta ez daki ze punturaino, gure diskurtzuetan atzera aurrera kontzeptua hauek erabiltzea lagungarria den. Nola egin daiteke garaien arteko konparaketa bat, ez? Zertan aurreratu dugu eta zertan ez. Batzuetan atzera egitea aurrera egite gisa ulertu daiteke irizpide kontua, ez? Naturaren kontserbazioari ekologikoki, ez? Begira, ekologikoki pentsatuta, hobeagoak ziren aurreko garaiak, gurean ustiapen basatia nagusitu delako. Beraz, historiaren joan etorrietan, kontserbadoreen edo progresisten arteko tirabira orokorra ez da uste bezain argia. Zer kontserbatu behar da eta zer ez. Baina kontua kontu eta auzia lurreratuz, gehiegi mareatu gabe, hasieran esan duan moduan, ultraeskumako olatu matxista, xenofobo, homofobo eta antiekologistari atzerakoia deitzea bere ondorioa dauzka, ez? Azteko gure burua aurrerakoi izendatzen dugu, eta galdera da, estrategikoki bereizketa horrek laguntzen gaitu olatuari aurre egiteko, edo elitismo intelektual eta nagusitasun moral batean kokatzen gaitu, guk ezitu behar ditugu besteak, dakitenak eta ez dakitenak omen daude, ez? Eskumakoen ignorantzia, gaiztakeria edo informazio falta salatzen dugu, eta ulergarria izan daiteke, baina akaso horrek posizioak betikotzen ditu aldaketa posibleak blokeatzen ditu. Finean, fenomeno edo mugimendu politikoak izendatzeko moduek daukaten ondorioen inguruan zalantzau partekatu nahi izan dut, ez? Eta kuriosoa da oso, ez? Egun ultraeskumak zubertzibotzat hartzen du bere burua. Eta eskerrari, merkatuaren gehiegikeriak zuzentzea, baino ez omen dagokio. Nahastea handia dugu hiztegian, egungo hiztegian. Dena den, etiketa ororen azpian, deno partekatzen dugun zerbait daukagu, Jaio Herreroren arabera. Ezkerrekoa zein eskumakoa izan, gure bizimoduak oso antzekoa dira. Bizimodu neoliberala daramagu, gero pizkatelduko diogu horri, errendimenduaren eta kontsumoaren jendarteak, jendarte digitalak gidatutako existentzia. Instagramen erakusten dugu gure bizitza pribatua, Netflixekin entretenitzen gara, Googleen informazioa bilatzen dugu, eta abuelinekin bidaiatu. Ideologia, bizimodu oso homogeneoak daramatzagu. Dano gara kontsumitzaileak, eta gure datuak ustiatzen dituzte, esplotatu digitala gara, merkantzia hutsa. Hala dio Axil Enbe, historialari kamerundarrak, egungo nekropolitikaz hitz egiten du. Esaten du, neoliberalismoa danok egin gaitu beltz. Batzuk, beste batzuk, baino gehiago badare noski. Baina orduan, zein da gure diskurtsoetan indartu edo azimarratu behar dugun terminologia, ez? Horra hor, aipatutako atzerakoi, aurrerakoi dikotomiaren zalantza. Eta, bueno, orain, mimo gehiagorekin hurbilduko naiz jardunaldiko bigarren hitzera, taupada. Taupada den enean, badirudi, maigainean jartzen dugula, hausnarketa beharrean, emozioa dela nagusi mugimendu horretan, ez? Akaso, gorrotoa?
Ez dakit, baina posible da egun intelektualismotik edo aipatutako nagusitasun moraletik baino bihotzez hitz egitea komenigarriagoa izatea. Edo behintzat bihotz pentsalariak izaten saiatzea. Taupadak agoaz, sentitzen eta sentitzen dugun horren inguruan pentsatzen, eta agian gure egungo taupadak atzera da aurrera baino gehiago erritmo frenetikoan ari dira, modu takikardikoan. Eta salto arraro bat egingo dut, taupadaren eta bihotzaren arira. Jean-Luc Nancy, filosofoaren testigantza, aipatuko dizuet. Bere bihotzaren taupadak, metaforarik gabe aipatzen ditu, duela urte batzuk, xenofobiaren kontrako jardunaldi batzuetara hitz egitera gonbidatu zutenean. Bere kasua kontatu zuen, bihotza aspaldian ezebilkion ondo, eta jada ezin zuen taupadaka jarraitu. Hori dela eta trasplante bat egin behar izan zioten eta bihotz berriak biziri jarraitzeko aukera eman zion. Baina norena ote da bihotz anonimo hori, galdetzen dio bere buruari arrotza dituriko liburuan. Provokazio moduan botatzen du, hijito batena, beltz judu edo homosexual batena, transplantea egin alizateko, defentsak erabat murriztu behar izan zizkioten, gorputzak bihotz berria onar ziezaion. Defentsa jetzi eta gorputz nahasketa onartu. Horiek izan ziren Nancyk ondorioztatutako bizitzaren aldeko bi baldintza. Eta kontua kontu daramagun bihotza beti zaigu arrotza. Arrotza gure barruan dago eta horri esker bizi gara. Eta horren kontra gorrotoa bideratu beharrean alteritatearekin bizitzen jakitea hobe. Bizitzaren taupadak ez dauka jaberik. Hori izan zen xenofobiaren kontrako bere argudio existentziala. Agian urrunegi joan naiz, baina metafora iradokitzailea iruditu zitzaidan taupadaren eta bihotzaren arteko lotura, Jean-Luc Nancyren testigantzan. Eta azken testigantza bat bururatu zait, labur-labur, hitza pasatu aurretik, agian ezain metaforikoa, Willy Pelletierrek, xenofobiaren kontrako militante eta soziologoak, artikulu bat idatzi zuen Le Monde Diplomatiken izenburu honekin. Nire auzokideak Fronte Nazionala bozkatzen du. Jubilatu zenean, Frantziako nekazalgune batera bizitzera joan zen, eta bertan erik ezagutu zuen, lantegi bateko langilea. Lagun honak egin ziren, baina egun batean garagardoak hartzen, erdi moskor, lagunak lepeni boto ematen ziola idortu zion. Arrotzen naiz frantsesei buruz hitz egiten entzuten diodanean. Pelletierren kezka. Zein da herri landagune horren testu ingurua? Krisi ekonomikoa, osasun publiko eta garraiobide publikoko zerbitzuen murrizketa, elkartzeko taberna eta espazio amankomunen galera, jendeak etxetik atera gabe bizi eta segurtasun ezaren sensazioa handia, lapurketa gutxi baldin badaude ere, langabezi tasa altua eta gazteen migratzeko joera, gero ekonomiatik heltzeko kontuak, eta modu berean aberatzentzako txalet berri asko eraiki dira. Bigarren etxea bertan daukate, Parisen bizi diren lanbide liberaleko pertsonak, mediku, abokatu eta irakasle eta bar. Beraz, dekadentzia eta bakardade giro horretan, presentzialtasunaren eta elkargunen garrantzia aldarrikatzea bururatzen zait, baina kontu hau bigarren rondarako utziko dut, bada alternatiba horri ere espazio apur bat emateko. Eskerrik asko. Gehiagirik gabe, eta Inigo zure azkena hartuz, Ainoari eskatu diogu alzela behintzat bost tendentzia sozioekonomikotan laburtzea hain zuzen ere, komentatu duzue, bai Andonik, bai Inigo zuk, arrotza den zerbait da taupada edo neoliberalismoan naturalizatzera eramaten ditu batzuetan gertakariak eta guk nahi izan dugu testu inguru sozioekonomiko bat zer gertatzen ari den ikusi, horrek ere baldintzatzen duelako hain zuzen ere taupada hori zein bizi dagoen edo ez. Kaixo, bai, egun on denoi. Nik zoritxarrez hitzei ez eta hainbeste erreparatu, ikusten dezuen bezala. Eta nik ideia bat jarri nahi nuen mahai gainean, eta da eskuina ez da sortu, ez da txampiñoi baten moduan, bapatean sortuan zerbait, gaur egun daukagun egoera, baizik eta elikatu egin da, ez? Eta iruditzen zait garrantzitsua dela ulertzea, zergatik ari diren egiturazko joera batzuk eskubide autoritario edo ultranazionalistekin ere bat egiten, ez?
ez dalako gertakari solatu bat, azken finean garapen azkorra izan duen lanketa ideologiko baten bilakaera baizik, ez? Eta batez ere jorratuko ditut, eta ikuspegi nahiko ekonomiko eta sozial batetik, azte bost tendentzia edo joera sozioekonomiko gertatu diren edo gertatzen ari diren ulertzeko behintzat tendentzia hau, ez. Orduan, lehenik eta behin, lanaren balioaren desegitea, ez, eta prekaritatearen normalizazioa izan daiteke joeretako bat, eta sentimentu bat izatea ordainetan ez zerrez izatearen sentimentu bat, ez. Azken finean, 2008ko atzeraldi handiaren, Europa jo zuen krisi finantzieroaren ondotik, langabezia maila handiak sortzen dira, edo eragiten dira, batez ere gazteen eta kualifikazio txikiko langileen arteko lanpostuetan, bestetik horri erantzuteko edo Europako herrialdeetan, batez ere Europa hegoaldeko herrietan, izan Grezia, estatu espainola edo Italia kasu, planteatzen diren austeritate politikek areagotu egiten dituzte, azken finean, egoera ezkor horiek ez. Eta, hemen aipatu den bezala, ultra eskuindar edo, kapitalizatzen dituenak azken finean egoera guzti hauek izan dira ultra eskuin ideak, ez. Bestetik, industria lanpostuak galtzeak ere nazioarteko lehiarekiko eta batez ere Europar Batasunarekiko erresumin bat ere pizten da. Deslokalizazio edo enpresa handien leku aldatzeak ere ematen dira, eta nolabaiteko merkataritza askearen eta atzerriko produktuen inbasioaren sentimendu edo ideia bat goratzen da, ez. Bestalde batetik, lanaren egitura aldatu egiten da errotik, ez? Hau da, garai bateko lan duinaren ideia promesa desagertzen da edo desegiten da, eta lan egonkorra gizarte babes sendo bat eta klase ertainaren proiekzio bat, guzti hori desegin egiten da, ez? Horregatik diot, lan prekarioa normalizatu egiten dela, ez? Hau da, aldi baterako kontratuak, zerbitzu sektorearen nagusitasuna, sortzen diran egoera ekonomiko batzuk normaltzat jotzen ditugu, ez? Eta bestetik ere lanaren zentzua galtzen da, ez? Hau da, askok uste dute egiten duten lanak edo enpleguak hobe esan da, ez duela azken finean baliorik. Eta azkenik aipatu da ere aurretik, ongizate estatuaren igadura bat, ez? Hau da, zaurgarritasun egoeran uzten ditu ongizate estatuaren igadura horrek herritar asko, ez? Azken finean, gaur egun langile klasearen parte handi batek ez du etorkizunean edo etorkizunarekiko konfidantza handigirik. Eta horrek frustrazioa eta min soziala sortzen ditu, eta pixkanaka, gaur egunean bizi ditugun egoera batzuk emateko bide ere bada, ez. Eta azkenean, errealitate honek probesten edo laguntzen du politika protekzionista, nazionalista, anti-imigratzailea, olako diskurtsoak garatzeko, ez. Eta entzun ditugu behin da berriz, kasu ez, kontuz, zure lana kentzera datoz, ez? Eta pixka bat, lehen ideia hori edo hortik jorratu nahiko nuke. Bestetik, bada ere zehaztasun ekonomikoaren eta batez ere komunitatearen zentzuaren haustura bat, ez? Hau da,
hemen ez da ezer gertatzen. Hau da, gauzak gertatzen ari dira eta ulertarazten dena da, baina ez daukago alternatibarik, ez dago nola eutsi, ez. Lehen aipatu dudan enpresa handien leku aldatzeak ere ekar dezake sentimentu hori, eta bestetik globalizazio neoliberalak ere lokala denaren eta komunitarioa denaren sensazio hori apurtzen du, ez? Eta ikusten da azken finean herrietan herri izaera izan duen elementu asko desagertzen direla, ez? Hau da, auzoetako bizitzak, dendak, plazetan egon zitezken mugimendu ezberdinak, herrietan, ez? Eta horrek eskuinak ere hortaz baliatzen du, esateko, nostalgia hori, ez? Hau da, lehen baizan garai ona, ez? Eta gaur egun dena hankaz gora dagoz. Hau da, etxekotzat hartzen genuen espazio hori edo galdu egiten da, ez? Eta bigarrenik, landa eremuak eta herri txikiak ustu egiten dira. Hori da globalizazioak eta hiri hazkundeak gutxi batzuen mesedetan edo lortu dutenak, ez? Eta ausartuko nintzateke esatera agian zona horiek ere izan daitezkela ultraeskuindarraren aztegi edo, ez? Batez ere, agian ez Euskal Herrian ez eta gero hitz egingo dugu, baina batez ere beste hainbat herrialdetan, Frantzia kasu, ez? Orduan, lehen aipatu da ere, jende asko segurtasunik eza edo identitate galera hori ere sentitzen du, lehen hobeto biziginaren diskurtso hori eginez, ez? Eta pixka bat, nazionalen eta benetakoen arteko dikotonomia bat ematen da, ez? Hirugarren joera bat aipatzearren aipatuko nuke digitalizazioaren abiadura azkarra, ez? Eta azken finean horrek sortzen duen disonantzia soziala. Hau da, informazio saturazio bat badago, gehiagizko fluxu bat, agian desinformazio batekin, eta horrek gain esplotazio emozional eta kognitibo bat ere sortzen du, ez? Hau da, sare sozialen logika batean sartua gaude, fake news, eta azkenean kolektiboaren oinarri bat edo igatu dute, ez? Eta azken finean, barneratzen ditugun edo jasotzen ditugun informazio horiek sortzen dute, hau da, nik ala sentitzen dut, beraz hori da egia, ez. Eta nire ustetan behintzat digitalizazioaren aro horrek edo abiadura azkar horrek hori ere ekarri du, ez. Hau da egia eta gainera etxaiaren errua da, ez. Eta hortik diskurtso populistak, eskuin zein ezker, lehen aipatu den bezala, edatzen dira oso azkar kanal digitaletan, eta lehen esaten nuen bezala, nik sentitzen dudana da egia. Utzi gabe agian nolabaiteko espazioa, zalantzazko ideia batzuei, ez? Hau da, egia hortxe dago. Laugarren joera bat aipatzeko, klima, gerren eta krisi ekonomikoen ondorioz, izugarri handitu dira migrazio fluxuak, eta horrek tentsio sozialak sortzen ditu. Batez ere, harrera herrialdeetan, ez? Eta honek bide emango digu gero, Euskal Herriko egoera aztertzean ere, agian gakoetako bat hemen egon daiteke, eta hori gehitu behar zaio gainera gobernuen ezintasun batekin, ez? Hau da, egoera horiek kudeatzeko izan dituzten gabeziekin, ez? Edo dituzten gabeziekin. Hegoaldeko globaleko migratzaileek ez dute sisteman txertatzeko aukerarik, eta horrek sortzen ditu tentsio sozialak, eta esan nahiko nuke, ez da arrazakeria soil bat, baizik eta gizarte kohesioaren galeraren sintoma bat, ez? Eta berriz ere, eskuin muturrak egoera hori baliatzen du, etxai berri bat sortzeko. Sortu du etxai berri bat, egoera honekin. Eta azken joera, eta gehiegi luzatu gabe,
demokrazia liberalaren narriadura, ez? Deslegitimizazioa eta sinpletasunaren eskaera edo aldarrikapena, ez? Sistema demokratikoek gero eta zailtasun handiagoak dituzte herritarren konfiantza irabazteko, botere politikoa eta ekonomikoa gero eta gehiago daude elkar lotuak, eta horrek politikarekiko deskonfiantza eta politika egonkorrak, eraginkorrak izan daitekenaren ideia hori auspotu egiten du, ez? Eta gainera zatiketa eta polarizazio bat ere sortzen du, ni versus haiek, horrelako herria eta arerioa bereiztuz, eta askotan sensazio horrek sortzen ditu nolabaiteko autoritate moten bila joateak, ez? Hau da, karismatikoak izango direnak, benetakoak izango direnak, zuzenak eta sinpleak, gauzak argi esango dituztenak, eta agian sistema konplexu honetan nekagarriak izan daitezken egoeratik atera eta sinpletasuna joko dutenak, ez? Eta amaitzeko ideia zentral batzuk aipatzearren, krisi anizkoitzoiden, hau da ekonomiko, sozial, kultural eta existentzialen artean kozinatzen dan ontzi batean eginda gaur egongo egoera eta erronka berez izan daiteke zein elikagaiekin sukaldatu dugun ulertzea, ez? Eta tendentzia hauek ez dute eskuin autoritarioaren arrakasta edo gorakada justifikatzen, ez da gutxiaiko ere, agian izan daitezke gako batzuk, tendentzia batzuk, joera batzuk, eta berriz errepikatzea ez dela soilik sortu utxune bakar bati loturik, ez? Edo ez dela oinarritzen utxune bakar batean, ez? Eta gehiegi luzatu gabe hitza pasarko diot gazte ikuspegitik egoera nola ikusten duen azalduko digun Nikoleri, bai? Dale, Nikole. Dale, zuzenean. Bueno, azteko eskerrak ematea gonbidapenagatik eta baita horrelako jardunaldi batzuk antolatzeagatik ere. Eta, niri egiten zenidaten galdera zen apur bat eskuin mutur berrien, fasismo berri hauen, eta upadatzerako guzti honen arrakastaren zergaitia, ez? Eta, sartuko naiz lehenik eta behin fasismo berri hauen arrakastaren zergatiaren bi gako nagusi azaltzen, jarraian saiatuko naiz eskuin mutur berri honek eskerrarekiko dituen diskurtsoaren hausnarketa batzuekin, eta azkenik erreparatu nahiko nioke 21. mendeko gatazka sozial edo politiko nagusienak izan daitezken horien aurrean ere eskuinak hartzen dituen posizioei, bai? Beraz, arrakastaren gakoekin. Hasteko, kontuan eduki behar dugu, eta mahai honetan jada oso ondo kokatu duzuez, zein den bizi dugun momentu historikoa. Eta zergatik diot hau, antzekotasunak dauden arren, 20. mendeko fasismoa eta 21. mendean ikusten ari garen taupad autoritario berri hau edo fasismo berri hau ez direlako berdinak, eta ez dira berdinak momentu politiko eta historiko desberdinetan garatzen direlako, ez? Orduan, fenomenoa gainditzeko ambizioz jokatzen badugu, identifikatu beharko dugu oraingoaren izaera konkretua. Orduan, bota dira hainbat gako, baina azken hamarkadetan, ez? Neoliberalismoaren garapenak ikusi dugu eta demokrazia liberalaren sendotzeak ikusi dugu aldaketa sakonak ekarri dituela, bizitzaren esparru guztiak merkantilizatu direla, demokraziaren privatizazioa eman dela, jendarte hiperkonektatu batean bizi garela, ikaragarri individualizatu dela jendartea, eta abar luze bat, ez?
Eta, bueno, guzti honekin loturan arrakastaren lehen gakoa, bai? Arrazionaltasun neoliberala deitzen den hori. Eskuin muturrak eta eskuinak abantailarekin jokatzen dute arrazionalitate neoliberal bat dagoelako sentimendu eta pentsamendu guztien koordenadak marrasten dituena, bai? Pentsatzeko modu bat da, arrazionalitate neoliberal hau, non etengabe guztiona den hori, partekatua den hori, komuna den hori, edo, bueno, justizia sozialean, oinarritzen den kontratu hori desegin egiten den, eta horren kontrara giza erlazio guztiak eta esparru guztiak ekonomizatu egiten diren, ez? Guzti honek ekartzen duena da, babes sentimendu kolektiboetan jada ez sinestea egitura publiko eta komunitarioetan, eta desira subjetibo guztiak merkatuaren interesekin lotzea, ez? Orduan, aipatzea, pentsamendu eta sentitzeko modu bat dago jada esarria hegemonikoa dena, eta honek abantaila ematen dio eskuinari eta eskuin muturrari. Hori arrakastaren lehen gakoa. Eta bigarren gakoan sartzeko. Bataia kulturalaren garrantzia eta komunikazio politikoan ematen ari diren ikaragarrizko urratsak. Milioiak eta milioiak sartuta eta milaka komunikabide, influencer, podcast, telebistako programa, aldizkari eta abar dituzte, gero eta hiperkonektatuago eta individualizatuagoa den gizarte batean eragiteko, ez? Orduan, bataia kultural honi ematen dioten garrantziak eta bertan egiten duten lanak baditu bere arrakastak, ez? Eta, honen barruan, eta uste dut urrengo mailan sartuko direla gehiago komunikazio politikoa, baina nik ekarri ditut lau apunte edo. Lehena, fake news edo buloak, ezagutzera emateko, haien arerioa deslegitimatzeko, agenda mediatikoa haien alde jartzeko, ez? Eta batez ere sentimenduak sortzeko erabiltzen dituzte behin eta berriz buloak. Eta, askotan edo ia beti helburua ez da jendeak gezur bat sinestea, ez? Helburua da politiko baten inguruan gaitzespen, urruntasun edo zalantza sortzea, beldurra eta alarma egoera hori, ez? Edo sentimendu horiek garatzea. Eta, Gorka Urbizu, askotan kantatzen dugunez, Gorka Urbizuren kantak dioen bezala, beldurrak edan profeta bilakatzen duela oso ondo dakitelako, ez? Bigarren gako, edo komunikazio politiko bigarren gakoa, lawfare edo bataia judiziala. Badakigu denok, egitura judizialak instrumentalizatu egiten dituzte kanpaina politikoak egiteko, eta salaketa faltsuak egiten dituzte gero epaiketa horiek haien kanpainetan sartzeko, eta horrek legitimazio bat ematen diete, ez? Legitimazio bat ematen die haien errelatoari. Hirugarren ideia, arerio politikoa eta arerioaren jarrerak definitzeko estrategia komunikatibo argiak erabiltzen dituzte, bai? Lortzen dute identifikazio automatiko bat ematea eta haien pertenentzia sentimenduak horretatik errezago garatzea, bai? Eta horren adibidea argia da, eta azken aldian gehiago entzuten ari gara, woke kontzeptuaren, Trumpen eskudik famatu egiten ari den kontzeptu hori, B-klasekoak diren, mugimendu emantzipatzaileetan parte hartzen duen, jende guzti hori, multzo berdinean sartu, eta multzo hori deslegitimatu egiten dute, ez? Orduan, horrelako kontzeptu argiak erabiltzen dituzte, arerio bat marrasteko, eta horretan lan handia eginez. Eta azken ideia, oinarrizko bestelako kontzeptu batzuk edukiz betetzen dituzte, eta hauek etengabe lehiatzen ari dira, ez? Eta honen adibide argia, eta askotan hitz egiten dugu honetaz, askatasunaren ulerkerarena. Askatasuna ez dira bizi baldintza duinak, ez da aukera berdintasuna, ez da kolektiboaren zaintza, askatasuna da norberak nahi duena egitea, eta estatuak zuri ateak ez iztea edo aukerak ez mugatzea nahi duzun hori egiteko, ez? Orduan, etengabe borrokatuko dute askatasunaren ideia bat, individualista dena, eta askatasun autoritario, azken finean askatasun autoritarioaren ideia duena oinarrian. Orduan, horarte nire ustez, eskuin mutur berri hauen arrakastaren bigako nagusiak. Eta orain, labur-laburrean eskerraren inguruan saltzen duten irudia, bai? Eta bi hitzetan, antipolitika eta estatufobia. Politika egiten dutenak moralistak dira,
inposatu egin nahi dute nola bizi behar dugun, ezkerra politikoki zuzenaren diktadura esartzen duena da, eta balio tradizional onak galtzen ari dira haien erruz, eta logika horri segidan, borrokak esertarako balio ez duenaren, eta mugimendu eta sindikatuen ridikulizazioa eta infantilizazioa egiten dute etengabe. Eta bestalde, estatufobiarena. Eta esan beharrik ez dago, ez du soilik eskuin muturrak egiten, baina batez ere eskuin muturrak elikatzen duen kanpaina ideologikoa da, bale? Estatufobiarena, publikoa dena, despilfarroa da, eta jendarte zabalaz aprobetzatu egiten da guzti hau, eta logika hau da Mileik erabili duen relatoa, kasta politikoaren, funtzionarioen, eta ministerioaren eta estatuko programen kontrako errelato guzti hori. Orduan, hori eskerraz eta azkenik. 21. mendeko gatazka sozial eta politiko handienetarikoak izan aldiren horien aurrean hartzen dituzten posizioak. Eta nik beste batzuk ere egon aldira, baina nik antifeminismoa, antimigrazioa eta negazionismo klimatikoa hartu ditut. Eta, ziurrenik mugimendu feminista izan da eta ari da izaten 21. mendeko mugimendu emantzipatzaile nagusia, bai? Eta honen aurrean esan behar da, fasismo berri hauek ez direla, ez da homogeneoa, diskurtsoa heterogenitate bat du eskuin muturrak edo mugimendu hauek ere, eta diskurtso desberdinak hartzen dituzte, hala ere uste dut, hainbat kontu errepikatzen direla ia beti feminismoari edo emakumeen askapenari edo loturan. Eta hori da emakumearen berbiktimizazio bat egiten dutela, genero rol tradizionalen betikotze bat egiten dutela, eta emakumeen babesaren aitzakipean supremazismo arrazistaren logiken edatze bat bultzatzen dutela. Orduan, kontuz ibili behar gara, diskurtso guzti hauek, emakume boiera eta transen zapalkuntzen gainditzetik gauza gutxi dutelako. Bigarren ideia, planetaren mugekin topo egin, eta krisi ekosozial handia jada bizitzen ari garen momentuan, haiek negazionismo klimatikoarekin bombardatzen jarraitzen gaituzte, modu zuzenago edo sutilago batean, eta denok dakigu, trantzizio energetikorako politika integralak ez direla egiten, desaskunderako politikak egitea oztopatzen dutela, eta guzti hori. Eta azkenik, diskurtso antimigratorioa, zuk ere erreparatu diozula apur bat fluxuei, eta horren aurrean erantzuteko edo alternatiba plazatzeko ezintasunari ez, haiek diskurtso antimigratorio oso handia dute, diskurtso rasista eta supremazista, eta nazionalismo jakin batekin lotzen dute, eta herrialde batzuen zuntzipen eta ustiateketarako, eta bizi baldintzak askarretan biziko den jende edo B-klaseko arerio bat etengabe sortzeko erabiltzen dute. Hor arte arrakastaren inguruko. Bale, eta esan bezala bigarren bloke honetan sartuko gara edo saiatuko gara eta Euskal Herrian zerrari da gertatzen, askotan titularrak entzuten ditugu hemen hobeto gaude, gu gehitzen diogu, baina ez gaude salbu, beraz zer gertatzen ari da, hiruentzako galdera berdina luzatu dugu, igual pixka bat edukiak nola landu zuenaren ikuspegitik, Ainhoa esango nizuke zu hasteko, gero Inigo eta Nikole azkena? Ados. Euskal Herrian zer da galdera, ez? Eta egia da gustora sentitzen gehala askotan, esan ez, Euskal Herrian ez da inbesterakoa, eta, nik esango nuke Euskal Herrian beste errezeta batzuekin sukaldatu dela pastela, ez? Eta azken finean, hiru faktore edo aipatuko nituzke, ez? Batetik faktore ekonomikoa, eta gian esan, Euskal Herrian ekonomia egoera egonkorrago bat zela dela oraingoz, eta horrek agian baretu edo apaldu egin duela kolpe hori, ez, esateko.
desindustrializazioa handia ematen da 80. Mendean, baina agian ustutze bat eman beharrean bere ezaugarri propioak izan ditu, ez? Eta birmoldaketa industrializazioaren birmoldaketa bat ematea lortzen da, ez? Bestetik esan, planteatu izan ziren murrizketa politikak ere resistentzia bat jasaten dutela Euskal Herrian edo topatzen dutela, eta horrek bagian alderdi batzuen aldetik, batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan adibidez, bai autogobernuaren indar horretatik agian bai PNVk eta bai ezkerra abertzaleak edo kapitalizatzen dutela edo maila batean kolpe horren eraso hori, ez? Eta, bueno, adibide batzuk jar daitezke pixka bat faktore ekonomiko horretan, ez? Naiz eta, adibidez, langabezia maila altuak izan, bagian, beste estatuko, beste hainbat lurraldeekin konparatuta gutxiago izan da, eta guzti horrek eragiten du. Eta nik uste dut agian punturik eztabaidagarriena edo izan daitekena, eta guztion artean gero eztabaidatu dezakeguna, izan daiteke batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan ere esango nuke, azkenean ezker eta eskuin ardatza, ardatz nazionalistak ere gurutzatzen duela, ez? Orduan, igual berezitasun propio hori izan dezake Euskal Herriak, ez? Eta hor topatzen du agian Espainiako ultraeskuinak, autogobernuaren aurkako mehatxutzat hartzen da, ez? Ultraeskuindar ideia horiek hartzen dira pixka bat mehatxutzat, eta horrek agian, komien artean, salbatzen gaitu, ez? Nik beste faktore, eta faktore politikoari jarraituz, esango nuke ere autogobernu mailak eta ez soilik baita tokiko gobernu mailak ere edo herrietan, udaletxeetan egon daiteken indarrak ere baduela nolabaiteko hori oztopatzeko indar bat, ez? Ipar Euskal Herrian lurralde elkargoa ere badago, orduan egituraketa politiko instituzional horrek ere maila batean babestu dezake, edo babestu du edo pastela bestera batea sukaldatzea ekarri du, ez. Eta gero azkenik aipatuko nuke batez ere faktore kulturala, atera daitekena, eta horrek herri gisa esi bat sortu du, ez. Eta aipatzearen gakoan ere ustez bai izan da Euskal Herrian lubakiaren zentzua, resistentzia gehiago egon dira, komunitate aterpea egon badago, aipatu dira aurretik ere ez, igual kooperatibak, zaintza sareak, naiz eta horiek ere ezin ditugun idealizatu, baina bai izan dira aterpe moduko bat, eta gero aipatuko nuke eta Nikolek ere aipatu du, batez ere borroka erantzunak, ez? Hau da, sindikalismoak lehen aipatu ditudan joera horien aurrean izan duen erantzuna, ez? Desindustrializazioaren ondoren emandako erantzun sindikalak, feminismotik egindako borrokak, ez? Nik gako horiek aipatuko nituzke, baina uste dut ere arriskuak egon hor badaudela, eta identitatea aipatuko nuke batez ere, eta askotan egozten da agian gaur egun gazteen artean dagoen identitatearikiko desaketxekimendu bat, eta ni ez nago ados horrela planteatzearekin, askotan entzuten dut eta bota nahi nuen, iruditzen zait orokorra dela desatxekimendu hori. Gazte batzuetan eta askotan antzematen da, baina beste guztietan ere bai, ez? Eta nik uste azken tendentzia badala igual identitatearen desatxikimendu hori ematea, eta gero egituraketa, Euskal Herriko egituraketa lekuetan nola ematen den, ez? Hau da, lehen aipatu dut herri eta landa eremu eta herri txikien
ustutze edo utzikeriaz jokatzearen hori, eta metropolia handietan, hiriburuetan, Bilbon, egon daitekena, eta gero azkenik igual tradizio kontserbadorea aipatzearren, igual Ipar Euskal Herrian, Nafarroko hainbat zonaldetan agian garrantzia handiagoa izan du eta izan du, horiek arrisku gisa planteatzearren, Eta nik horixe, pasko dizut. Bai, igual eranzten badiozu zerbait. Txukuenagoa. Ez, pixkate agertu diren ideia batzuk berriro igual beste bide batetik ere lotzen aleginduko naiz, baina egia da Euskal Herria muturreko eskumaren igoerari begira erresistentzia gune badela, sorionez. Eta ni lehen dena den Frantziako adibidea jarri ditut, nahita, kontrastean, hemengo adibidea pertsonal txiki batekin alderatzeko eta hausnartzeko, nire alaba bigarren debeatzen dago, eta duela gutxi Frantziako Angulematik etorri ziren hango ikasleak, astebete pasatzera hemengo ikasleen etxeetan. Eta zer komendatu zuen bertako irakasleak? Ikasleak benetan harrituta zeudela hemengo umeak kalean daudelako. Kaleko elkargunek harritu zituen haien bizimoduarekin konparatuta behintzat, Han etxe barruan egoten dira, akaso lorategitzo itxi bat daukan etxean, baina etxetik atera gabe ez bada eskolaz kanpoko ekintzetara joateko, Orduan nire galdera, adibide xume horretatik abiatuta, eta, bueltaka dabilen ideia berriro hartuz, bai Ainoak eta bai Nikolek aipatu dute, ea isolamendua areagotzeak ultraeskuma indartzearekin zerikusia daukan, Eta bizimodu horrek besteengandik urruntzera eta mesfidatiagoak izatera eramaten gaituen, eta ea kalea toki arriskutsu gisa interpretatzen dugun. Hor, Norena Hertz, soziologak, horren inguruko datuak ematen ditu, eta 2006an adibidez, Amerikako Estatu Batuetan egindako inkesta baten arabera, aurrak zaintzeko laguntza bila norengana joango lirateken galdetu zuten, Eta argigarriak izan ziren emaitzak. Donald Trumpen boto emaileek ez lizkiekete auzokidei, lagunei edo erakunde komunitarioei utziko aurrak. Neure buruaz bakarri fidatzen naiz. Hori izan zen Trumpen boto emaileen erantzunik ohikoena. Norena Hertzek gizarte isolamenduaren eta Frantziako Le Pen Fronte Nazionalen arteko botoen lotura ere ikertzen du, eta herberetan 2008ko 5.000 ingestatu baino gehiagoren datuak, Zenbat eta konfidantza gutxiago izan herrikidengan, orduan eta aukera gehiago eskuin muturreko alderdiari boto emateko, Orduan, zentzu horretan, arriskua da Euskal Herrian egungo eskolak, eskola publikoak geto bilakatzea, ni hezkuntzatik nator, eta kezka hori partekatzen dut, nahasteko elkarguneri gabeko espazioak sortzea. Izan ere, komunitatea ez da multzo berekoak diren banakoen unitateen batasuna, Ez da elkartzaen ondorioz sortutako sustantzia edo gorputz bakarra. Horiek guztiak, modu batera edo bestera, komunitateari zentzu immunitarioa ematen diote, Komunitatearen kontrakoa dena. Komunitarismoa da, baina ez komunitatea. Haiek eta gu argi bat eraikitzen dute, horma gisa, aipatu da lehen ere bereizketa hori. Eta, kanpotik datorren zerbaiten aurrean, mehatxuaren aurrean, besteko beharra da nagusi, Beraz, kontua da, isolamendua, burbuia digitalak izan, edo egungo hirigintza izan, bizimodu neoliberalen ardatz bat dela, eta hala aipatzen du, Norena Hertzek esan dudan, bakardadearen mendea, liburu gomendagarrian, eta han hiri handietako anonimatoa, geldiuneak, deserosoak izan daitezen pentsatutako arkitektura, migrazio orokorrak dakarren erro falta, telelana, edo zaintzarako robotak, halakoak aztertzen ditu, egungo isolamenduaren seinale eta komunitatearen gainbera gisa. Eta zentzu horretan agian, bi ardatz nagusia aipa daitezke ultraeskumaren gorakada ulertzeko lagungarri, isolamendua aipatutakoa, eta baita ere agertu den errendimenduaren logika. Eta, bigarren honi helduz, individualki, badirudi gure marka guztiak hautsi behar ditugula, gero eta gehiago erosi, gero eta gehiago egin, gero eta gehiago bidaiatu, autoesplotazio eta lehia etengabean bizi garela,
eta hazkunde ekonomiko zein psikologiko eta pertsonalen izenean ari garela, ez? Gero, noski, ezin dugu autoexigentzia hori bete, eta zoriontasun betearen promesa neoliberala, kea, baino ez da. Eta orduan, nori leporatuko dizkiogu gure gabeziak. Nor da, ustez, lortu beharko genukena, baino lortu ez dugunaren erruduna. Eta, bueno, aipatu dugu, eskumak argi dauka. Orduan, kolektibo zaurgarri leporatzen die egon ezina, eta biktimak ultraeskumakoak dira, eta egon ezin existentzialaren diskurtsoa berea egin dute, ez? Biktimismotik borrero izatera pasatuz. Gainera, konplexurik gabe seinalatzen dute hori, ez? Politikoki zuzenak izan gabe, lotzari gabe esan, besteok esatera ausartzen ez direna. Eta zentzu horretan, ultraeskuma errebeldea dela entzun ohi da, baina ez da hori, exhibizionista da. Espektakuluaren gizartearen barruan, ari da, gorrotoa zabaltzen, konplexurik gabe, konplexuak eta lotza ahuleziaren sintomak omen dira, eta ni indartzuak saldu nahi dituzte. Orduan, agian psikologia eta politika lotuz, gure zaurgarritasunarekin egiten duguna aztertzea da kontua, eta agian zaurgarritasuna partekatzeko espazio politikoak eraiki, hori da giza kondizioa, eta harremantzeko modua ere badelako gure eguneroko politika. Eta agian, bizitzaren ikuspegi neoliberala, hau da, errendimenduaren logika basatia, zalantzan jarri beharko genuke, desazkundearen bideak arakatu, eta produkzioa eta lehia etengabea alboratzen duen taupada bizi, taupada jetzi. Ekonomia libidinala, deituriko saiakeran, Jean-François Lyotard pentsalariak hala dio, ez dago ekonomia politikoari buruz hitz egiterik, desiraren ekonomia aztertu gabe. Eta zentzu horretan, agian bizimodu onaren edo bizimodu erotikoago baten inguruko galdera egin beharko genioke gure buruari, eta horretaz idazten du ere Herbert Marcusek Erosa eta zibilizazioa deituriko liburuan, tanatikoak diren politikak alboratu nahian. Amaitzeko, azken kontu arin bat, paradoxa bat, DBH-era bueltatuz, hasieran aipatu da moduan, nire alabak esaten duelako etikako klaseko eztabaidetan iritzi matxistak, xenofobak, homofobak, antiekologistak eta bar, entzuten direla gero eta gehiago, eta zerpentza ematen zidan. Bere ustez, irakaslea progreak dira, eta nerabe kontra egin behar dute, kontra egiten diete, modu horretan subertzioak izango balira, ez? Beraz, nolako estrategia garatu behar dira hezkuntzan, horrelakoak behintzat ez bultzatzeko, nerabezaroa laguntzeko agian autoritate motanen edo autoritatearen eredu, bestelako eredua pentsatzea, izan daiteke ere eztabaidatzeko beste bide bat. Euskal Herrian dugun egoerarekin, guk askotan esaten dugu, eta lehen ere aipatu da antigorputzen ideia, eta hamarkadetan zehar antigorputz batzuk garatu ditugunaren logika hori, apur bat edatu direlako logika eskertiar, feminista, euskaltzale, antirrasista, antimilitaristak, eta aktibazio herritar eta alduntze sozial ikaragarriaren prozesu luzeak eman dira, azken hamarkadetan. Hau konkretuan zer da, aipatu daia da, baina agente politiko lokal eta nazional asko ikaragarrizko aktibazioarekin, komunikabide eskertiar eta eraldatzaileak, borrokari eta aldarrikapenari lotutako jai eredu hegemoniko bat, bizitza kultural handia eta bizitza komunitario handia, eta agian ere Euskal Herrirako programa bat edo Euskal Herriari zuzentzen ez zaion eskuin muturreko alderdirik ez dugula, edo eskuin muturreko alderdi aktibo eta zabalik ez dugula eduki, bai? Hortuan, guzti honek ematen dizkigu agian antigorputze handi batzuk, baina hala ere
esaten dugu ez gaudela salbu, eta ez gaude salbu, beste herrialde batzuetan ere borroka ziklo oso luzeak eta gero eskuin muturra etorri delako eta gobernuak hartzera ere heldu delako, ez? Orduan, honen baitan esatea erreparatu behar diogula ondo Euskal Herrian ere logika erreakzionario edo egonaldien edatuta esker zein eskuinean, edo, zentzu komun horretan, eta gaur bai aipatu nahi nuelanik konkretuan apur bat migrazioaren auzia eta azken ikasturte honetan eman diren gertakariak eta zabaldu den errelatoa, bai denok edukiko dugu Donostia buruan, edo Gallarta Meatzaldean eman diren kontzentrazioak eta eskuinaren kanpaina. Orduan, ez dakit, agian oso gainetikako ideia bat da, baina uste dut beste esparru batzuetan edo bestelako diskurtso reakzionario batzuei aurre egiteko mugimendu zabalak sortu direla edo proposamen zabalak egin direla, horren adibide harriena edo indartzuena, lehen aipatu dut, mugimendu feminista da, baina agian arrasakeriarekin eta migrazioaren auziarekin, naiz eta eragile batzuk oso aktibo egon, eta aitortza handia merezi duten, uste dut, ez dugula jakin azken urteetan honi behar beste heltzen eta agian lehiatzen eremu hori, eta hori gertatzen da prekarietate prozesu bat dagoen bitartean eta migrazio fluxuak handitzen dabizen momentuan, Eta horrela ikusi aldugu eskualdez eskualde, segurazki denok edukiko dugu buruan gure eskualdean ere, migrazio horren barruan dagoen perfil konkretu bat oso prekarizatuta dagoena eta bizi baldintza oso okerretan bizi dena, agian etxeako okupatuz edo bestelako modu batzuetan bizitzari aurre egin, eta ikusten ari gara komunitate horien kontrako erreakzio bat eta kontzentrazioak, ni eskualdean bertan kontzentrazioak gehitu dira horrelako egoera batean aurrean, vigilantzia poliziala nagusitu da, udaletzeak kanporatze logiketan, EAJ-ko udaletzeak kanporatze logiketan hitz egiten ari dira eta agian eskerretik ez gabiz horren bestea jakiten nola erantzun honi edo benetako alternatibak plazaratzen. Orduan, uste dut pasabide desberdinak egon aldirela posizio erreakzionarioak hartzeko, baina bereziki migrazioarekin etxeko lan handiak ditugula.